Asteko zazpiretan hartu dugu Gasteizen kotxea, ordu batetan zain geneukan Aranjuezeko espetxea, isolatutako ideiak zelan horri zolatzea, botera justizia edo lagun baten gurutzea. Gero esan digute zintzela bizitza gaur gurutzea, baina honek ez ditu kendu borrokarako botera. Ikusi gabe joango gara, buelta eginez etxea, zalantzagarri bada egia, beti zalantzan jartzea, beti zalantzan jartzea.